Zuk ez dozu jakiten ze aritonak diren asuriek, ez da, edo? Bueno, batzu bai. Batzu lehen honetan igual boten duzu bat, arito, ez? Da, haik barak ez, bueno, honek tira ondo zena. Ea, ondo zena arito honda. Da, gero, ba, boto orduen, ba, gero atzeti bai. E, arito bena da, ez dira danek igualak, eh? Da, gero, urtetan dara humiape, bueno, ba, ondo zena da, buruti edo, ba, antzera, eh? Urtetan dara. Da, ala, nabilte gara, ba.